Oihu bat aditua izan da Euskaldunen mendien artetik. Eta etxeko jaunak, bere atearen aitzinean xutik, idekitu belarriak eta randu. Nor da hor, zer nahi dautet? Eta xakurra, bere nagusiaren oinetan lo zegoena, altxatu da eta karrasiz, altabizkarren inguruak bete ditu. Ibainetaren lepoan arraboz bat agertzen da. Hurbiltzen da arrokak eskerreta eskuin jotzen dituelari. Hori da urrundik heldu den armada baten burrumban, mendien kopetetarik uriek errespuesta eman diote. Berek duten seinua adierazi dute, ta etxeko jaunak bere dardak zorrozten du. Heldu dira, zer lantzazko sasia, nola zer nahi kolorezko banderak keien erdian agertzen diren, zer zinistak ateratzen diren eien arnetari. Heldu dira, zer lantzazko sasia, nola zer nahi kolorezko banderak keien erdian agertzen diren, zer sinistak ateratzen diren eien armetari. Zen badira aurrak kontaitzak ongi.
ogoi eta milaka oraino. Eien kontatzea denboraren galtzea liteke. Zertako jindira gure bakearen astera. Jindoa mendia egin dituanean, gizonek ez pasatzean naizan du. Baina arrokak biribilko lika erortzen dira, tropak lehertzen dituzte. Odola surrutan badoa, haragi puskak dardaran daude. Zenbat ezur karraskatuak, zer odolezko itxasoa. Eskapa indar eta zaldi dituzuenak. Eskapa adi Karlomano errege, ire luma beltzekin eta ire kapalgorriarekin. Maitea errolan zangarra, antxe ila dago. Bere zangartasuna beretzako ez du izan. Eta orain, Euskaldunak utz ditzagun arroka horiek. Jautskiten fite, igor ditzagun gure dardak eskapatzen direnen kontra.
ziren, zer nahi kolorezko banderaren. Ez da gehiago sinistarik atera zen, gehien arma odolez bete para. Ez da gehiago sinistarik atera zen, gehien arma odolez bete para. Zenbat dira aurrak kontaitzak konti. Bat, ez da bihirik agertzen gehiago. Akabo da. Etxeko jauna, joaiten alzira zure sakurrarekin, zure emaztearen eta zure aurren besarkatzera, zure darden garbitzera eta altxatzera, zure turutakin eta gero eien gainean etzatera eta loitera. Gabazarranoak joanen dira aragi puska lehertu horien jatera, eta ezur horiek oro surituko dira eternitatean. Gabazarranoak joanen dira aragi puska oro surituko dira eternitatean. Gabazarranoak joanen dira aragi puska horien jatera, eta ezur horiek oro surituko dira eternitatean. Eta ezur horiek oro surituko dira
Eta